Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongietorri guztioi, gaur urriak lehenengoa du eta guk ospakizun handia dugu esku artean. Kafearen mundu eguna da. Azkeneko hamarkadetan herrialde bakoitzak egun desberdinetan ospatu du kafearen eguna, baina 2014ean kafearen nazioarteko erakundeko 77 herrialde ados jarri ziren egun ofiziala urriaren batean ospatzeko. Aurtengo leloa honakoa da, ekintza kolektiborako elkarlana besarkatuz. Ekoizleetatik hasi eta kontsumitzaileetaraino kafearen nazionarteko erakundeak uste du elkarlan horrek bihurtzen duela kafea garapen ekonomiko eta sozialaren tresna. Leads back to your place. You said let's do the Kafearen mundu eguna da bai, egun berezia guretzat, baina hau gauza batek soilik obelezake, urriaren bata musikaren eguna balitz. Badakizu, asteazkena dela eta asteazkenetan musika izan ohi dela protagonista hemen gurean. Baizu, bada. Yep. Asko uste dute azaroaren 22 dela musikaren eguna, baina berez gaur da. Izan ere, musikaren nazioarteko lehen eguna 1965 urriaren batean ospatu zen musikaren nazioarteko kontseiluak eta Yehudi Menuhin presidenteak antolatuta. Biolinista eta orkesta zuzendaria izan zen Menuhin, 20. mendeko biolinista ospetsuenetako bat. Bartokek biolin bakarrerako sonata idatzi zion eta Ravi Shankar zitara jotzaileak Pravati bakarlarirentzako lana. Musika gilelanaz gain, ahalegin handia egin zuen giza eskubideen eta bakaren alde. Umeak daude berriz, bizikletan oiuka, zeruan ez dala inorik ageri, sukaldea da utzik, euliak egan, iduzki denean zein den ederritzala, kantatzen dut azken dantza balitz bezala, zure gerria edo burua erortzen utzi, bihar medikoan hartuko dut ordua, enoiz joanen baino egidazu lekua. Kantatzen hasi zara bertso bat edo bi, nahi nuke betirako mendi hartan bizi sekolako, ta betiko galdu zaitut gaialin talantilin. Bai, dezagun musika gehiago orduan, gaurko egunez 2018an zendu zen Charles Aznavour abeslaria. Bere 70 urteko ibilbide artistikoan 1200 abesti baina gehiago konposatu zituen eta 8 hizkuntza desberdinetan kantatu zuen. Zineman ere aritu zen, François Truffauten Disparen alpianista izan zen agertu zen lehenetako film bat. Filma David Goodisen Down There liburuan oinarritzen da eta Eduard Saroian pianojotzailearen papera egin zuen bertan Aznavourrek. Neka ezin zen gizona, 84 urterekin zendu zen, baina azken unera arte kontzertuak eskaintzen aritu zen. 80 urte eta holtzan gaztetxoak bezala. Nos change fou avant à nous entre chien. Ematen dolare kombinazionekola konversazio pedante xamar baterako, Aznavourren kantu bat, François Truffauten pelikula bat, pixatola intensido jartzeko norbait, Imanol González Gurrutxaga Truffozale izango da? Noski. Bai, ez pixkat, bai. Gero etorriko da gurekin kafeari buruz hitz egitera, eta galdetuko digu ze pelikularekin hartuko luken berak kafea. Horrelako zerbait, ez? Bai, Aznavour neka ezin eta aipatu bezala, gaurko egunez zendutakoa. Nik beste abeslari eta aktore bat aipatuko dizuet. Musikaren jatorrizko egun honetan. Julie Andrews. Mary Poppins. Nola, jarkatuko Yuri? Julie Andrews. Nola go Yuri? Julie Andrews. Nola go Yuri? Julia Andrés. Ai, ama. Julie Andrews. Andrews. Julie Andrews. Bai.
Julie Andrews da. Gaizki euskatzen dugu. Bueno, ez daki berari galdetuko diogu. Baina, bueno. Drew Barrymore, eta ez Drew Barrymore. Horei, adol, Julie Andrews. Bai. Nik ez dut uste Julie Andrews danik, baina tira. Julie Andrews gaurko egunez jaio zen. Zagutzen duzu, ez da? Mary Poppins, Sound of Music, ezaguna da. Bai, noski ezaguna dela. Broadwayen 1954an egin zuen lehen antzezlana. Bertan aritu zen My Fair Lady musikalean, eta horrek egin zuen ospetsu. Hala ere, musikalean oinarritutako pelikula egin zutenean, Audrey Hepburn obestu zuten. Baina horrek aske utzi zuen Disneyko Mary Poppins antzezteko. Eta eskerrak, ze horri esker emakumezko aktore onenaren Oscar saria irabazi baitzuen. Eta guztion zeintzaile bihurtu zen. Ondoren iritsiko ziren British Academy Film Award bat, 3 Emmy sari, 3 Grammy sari eta 7 Urrezko Globo. Satisfechos tomaréis. Construye el pájaro su hogar siempre guay con afán, lo veis, sus hojas y ramitas transportar. Pero no obstante su inquietud, su canto va de norte a sur y su labor convierte en diversión. Con un poco de tu cabeza que estará. Julitik Juliara, zorionak Julia Alejandra Antibilo Peña, Txileko ikerlari eta artista feministari. Performancean egindako lan artistikoaz gain, bere ikerketak Latinoamerikako emakumeen rol, kultura eta artearen, generoaren eta feminismoaren arteko harremanetara bideratu dira. Malignas influencias kolektiboaren sortzailea da Txilen, arte feminista hausnartzeko eta sortzeko gunea. Eta gaurko egunez zendu zen Petra Kelly, alemaniar feminista, bakezale eta aktivista izandakoa. 1982an bere bikoteak tiro batez erail zuen, eta askotan gertatzen den bezala gero bere buruaz beste egin zuen gizonak. Y aún así salí solita a ver estrellas Andalucías. Y aún así salí solita a ver estrellas, amar la vida. Eta horriak bat da, kafearen eta musikaren egunaren baimenarekin Kataluniako mugimendu independentistaren eguna 8 urte jada erreferenduma egin zutenetik. 2017ko iraiaren 6an, Generalitateko gobernuak Kataluniako independentziari buruzko erreferendumerako deia egin zuen. Gobernu zentralak, debeko ezarriarren, urriaren batean, egun euritsu batean eta etxai giroan, 2 milioi pertsona joan ziren bozketa zentroetara, poliziaren neurriz kanpoko indarkeriari aurre eginez. Eta beraz, 8 urte dira pelikula ugari egiteko moduko hautesontzien abenturatik. Vinil plurikuro kaxen bidaia 2017ko udan hasi zen, Kataluniatik ia 10.000 kilometrora. Hain bereziak diren kaxa horien fabrikazioa Txinako Guangzhou hirian hasi zen. 25 eguneko bidaiaren ondoren, eta hautesontzien bila burugabeko ilasko bezala zebilen estatu espainiar baten eskusartzeak saiesteko, 10.000 unitate Marseiako portuan lehorreratu ziren. Hautestontziak Katalunia hegoaldean banatu ziren, Katalunia nordeko voluntarioen lanari eta diskrezioari esker. Egun, ia ezinezkoa da, kutxa horietako bat lortzea, konfiskatuta museoetan edo esku pribatuetan daudelako. Així la història, portem en elles un llarg camí. Viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem dreceres, aquí no venim a fer volar banderes. Contem amb tu, ara no pots fallar, un dia per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de... Tira baina itzul gaitezen gaurko egunera, esan dugu kafearen mundu eguna dela, gaur kafeaz hariko gara, nola ez? Azterketa prestatu dizuet, kafearen inguruko bitxikeriak aipatzeko aitzakea bat da. Baina nik galderak egingo izkizuet eta ea nork asmatzen dituen gehien.
Ez dakit lehiak eta bidezko izango den ala ez, Iñigok asko daki kafeari buruz. Baina, bueno, agian laguntzatxo bat izango duzueneko. Doinuetatik aratagoren atal berria ere izango dugu, Gartxotun Zain Letonaren eskutik. Eta Nil taldeak bere azken diskoa aurkeztuko digu. Duela 2 urte egon ziren hemen eta bigarren kafe hartzera etorriko dira. Entzuleok dena prestaukagu eta kafe makina inoiz baino beroago. Urriak lehenengoa du gaur, eta asteazkena da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi egunon. Egunon. Imanol González Gurrutxagan urrutian daukagoan urbildu barko durrelakoren batean, baina bitartean, izketan ari zaizuen hau aurkeztuko natzeizue. Inigo Asensio Lurbide izketan, gaur bigarren kafeak 1027 du, urriak lehena, goizak 10:17 minutu, eta gu 3, laizter lau izango gara urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean. Goizeko 10:18 minutu diren honetan, nire hemen zerbait adarra jotzen ari zait, eta hitz edu gustatzen, Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Dena kontatzen hasita entzuleok guri ere kosta zaigu gure playlistak eta gure musikak eta gure referentziazko artistekin genituen playlist edo musika zerrenda horiek dagokion tokira eramatea, baina Spotify plataformari boikota egiten hasita artista eta sortzaile bezala egin diogu batzuk, baina irratsaio honek ere nahi zuen Spotify nolabait atzean utzi eta Kobuz plataformara egindako saldo honetan oraindik mekanika batzuk niri ataskatzen ari zezkite gorputzean, ohitura kontu izango da. Ikasi egin behar dugu. Ikasi egin behar dugu. Baina mendik luzatzen dizuegu deia, bai noski herri palestinarrarekin, bai artistekin, askoz jasangarriagoa den plataforma batera salto egiteko, eta batez ere musika kalitate asko altuagoan entzuteko aukera ematen dizuen plataforma batera. Dena ez daukagu gure sisteman nolabait txertatuta eta askotan guk ere plataformen bitartez jartzen dizuegu musika, eta ala beharrezko bidea zen saio honek Spotify erabiltzeari uko egitea, eta horra biltza transizio horretan dagoeneko Kobuz edo Kubuz, ez da nola esan behar dugu? Ideiarik ez. Kubos. Uzakit, Andrius. Bai, nik uste Andrius dela, baina pixkat zurekin sartzegatik zen. Bai, nahi hortan. Bai. Nik ez dut uste Andriusen kasuan aplikatzen denik hainbeste Drew lege hori. Zein zaitu, norbaitek zuzendu zaitu. Ez dit inorek esan, baino pentsatzen dut. Norbaitek zuzentzeko tentazio izango duela laizter bestela ere. Bai, gizu, esnatu zarela gaur nahiko, nola, esnatu zara Inigo? Peñikero. Zera, nik asmatutako hitz bat, Inigo horrela xexatzaile etortzen denean. Horixe esaten dit, Peñikero datorrela, eta gaur horrela etorri da pixka bat, borrokarako gogoekin, Imanol.
Piskat aste guzti da makiola. Opa, Bai, banekin, egia da. gertatu gozera. Ez que aurreko astean baita nabaritu genion piskatola, piskat Andrews etorri zan aurreko astean baita. Ea, zinemaldian puztuta ibili dela, eta... Claro. Bai, Claro. orain... Puztute ibilian nahi zinemaldian. Akreditazioa zintzilik dula, eta... Ez gutxi jarri dunik zintzilik Bizikleta, akreditazioa. Donostiko bizikleta Histori hori ez dut igo bueltaka. oraindik. Nire lagun maialenek utzi zizkian bere pasaitzak horre bizikletan ibiltzeko eta... Igotzen nuen. Argazki bat bizikletan? Guri Bidalizegun uste. Ui, nik ez... Bai. Bai, etzen nuen igo Instagramena. Bueno, gero begiratu artxiboetan begiratu Eneko gero. hemen dela, ez zuen biali nizuen. Ah, Instara oraindik ez dut igo. Nigo behar dut. Zera posturio totale, kontxati, biziletan, alkandora, akreditazioa hortantzan. Baina egun hartan akreditazioa jarri nuen, antiguo berri zinemetaren indolako ja berandu, eta pentsatunen boltsikuan, atzeko boltsikuan biziletan silinarekin erortzeko arriskoa bazegoela, eta lepotik zintzilika jarri nuen. Bestela ez dut jartzen, ez ja posturio bai edo ez, lepoan oso ezeroso egiten zaidalako akreditazioaren tira hile desente daukate Bizkar eta Lepoaldean, eta hemen tira hori bueltaka bukatzen dute dena hola, gorri egin eta horregatik normalen gerrikotik zintzilik aramaten dute edo Patrikan. Bueno, puztute ibili hemen nintzen, oso ondo hemen denak nirekin sartzen, lasai, oso ondo izate. Hemen entzuleok ez gure txata dago, egunon, gaur eneko, ea ezagutzen gean. Nire maite duta da, atzo zederra elkarrezketa ordizia rokekoi, elkarrezketa musikaz mugimendua itzegin genuen. Zederra den lan hau. Noiz da goxua azoka Tolosan? Ez dakit... A ber, gorkanik urriaren 25 uste dut. Aha. Babarrunarena azaroaren 22 dela. Begiratuko dugu. Bai, berriz ere Tolosa zentrista jarri gara pixka Euskal Herria. Hemen eneko zuretzat dago karea eta area. Ui. Bai, urriak 25 da goxua izeneko azoka, Tolosan egiten den azoka bat, Gozoaren pastialak eta horrelako egiten goten dira. Ados? Bueno, eneko, esan dut hemen, eneko zelako ahotsa. Egia da. Bueno, Egia da. Hor karea. Eta orain area. Dantzan flojo eneko. Goiuri 15, Inigo 10. Dantza egin dugu gaur? Bai, konturatu gabe ja bagin Hala, ze automatikoki, ja, automatizatu da daukat, orain esango nukela, eskuak altxa ditut. Bueno, ze bitxia. Altxako zenituen, Bai, 15 eman dizuten erago. Dizer zer moduz, esan, nik dizer ezagutzen du baino zut erabiltzen. Imanol, zein da zure maite mina? Maite mina, maite dute izango da? Izango da. Bueno, gauza bate, lortu dituz esarrera gorkor bizurentzat. Igo bai mesedez historia, oso ondo igoko dut historia gero, nire sare sozialetara, ez bigarren kafena, gauza oso personala baita, norbera biziletan ibiltzen. Zein da zure maite dute, Imanol? Jo, pentsatzen nun ja... ezkerretik hasiko ginela, ez? Ez, uste nun ja intzen ituztela ze hor, lanen ibili naiz eta ez zuten zuen, baino, erabaki duzu azkenen nilekin ze plano egingo dugun? Bai, karo, gaur egia da, hori izango da nire maite duta. Batzuetan, gerta ezegu estudio honetan, etortzen diala pertsona kantidade batzuk, eta kasu honetan etorriko dira 2 pertsona, eta bat kokatuko dugu pianoan, eta kasu egiten beraiekin batea datozen guzti horiek kokatzea pixkat kosta egiten zaigu. Bai, ze pixkat piano alde batean geratzen da ez, eta ezin dituzut denak frontal jarri. Oida, eta pianoak hartzen du personalidade asko, eta presentzia asko, eta karo, kasu honetan gitarrista batekin dator, eta zeingo dugu, zuti jarriko dugu, aulki batean jarriko dugu, eta azkenen erabaki dugu, ezagigu nola geldituko dan, estudio pixkat gauza berriak probatzeko ere. Eta ustiatzea pixkat espazioa, eta... Eta bai, eta gaur egingo saiatuko da pixkat zinea egiten. Wow. Argiakin jolasen, eta, bueno, aber ze irutza izuen. Eta nire maite duta, bide batez, da improvisaketak. Batez, eta ez dakit asko aipatu dezuen irrati honetan, baino, orokorren bideoklipak grabatzeko garaien beti daude improvisaketarako eremate izuten momentuak eta batzutan behartzen zea zure burua, eta ez datutan inguruneak behartzen zaitu.
eta maite dut improvisazioak egitea, eta bueno, olako buru erabiltzea, gauza ezberdinak bilatzeko, eta beti berdina ez egiteko. Hori bai ikusi behar duzu entzuleo gaur Nil taldea gurean izango da, eta gaur egunean zer ere gure sare sozialetari goko dugu, eurekin egindako eltrebista akustikotik, joko duten kantutako bat, eta orduan, zuen komentarioetan utz dezakezue, Imanolek asmatu duen gaur peio urruntzi horretan, eta planoak gustoko dituzuen, ala ez, bueno, uste dut, iruzkin horiek eskartuko ditugula. Aizu, Eneko, zure maite dut entzun nahi du? Bueno, nik nire maite duta gaurkoan nire herrian ingurun da. Ara? Ni zizurkildarra naiz. Eta askotan... Peio Mario Taino bezala? Hori da. Bueno, jakingo zuen bezala, zizurkil herri txiki bada. Ez da oso herria handia, 3.000 biztan legea, eta askotan, zizurkilik ateatzen naizenean, hemen ingurutik ateatzean, jendiak galderak iteizkit, eta jo, nolako da zizurkil edo zeitez du, zizurkilen. Bai, galdera hori indiate, behin baino gehiotan zeitez du, osak. Zeitez du, bizitzakin. Kontzeptu ez, zeitez du. Zeitez du zizurkilen, bueno... Bilabona jun. Ez. Bilabonakoak zizurkia etortzi da. Epa! Eta hau, hemen esaten. Eta ez da. Eta hori, behin baino gehietan indiziate galdera kurioso batzuk, nahi grazia eta tristura matia dena alde beren, dianak igual, adibidez, herri hori zer dago, Nafarroan? Aipa... Nola etortzezea? Abxat, zizurkil igual, nazten da igual, ziraukirekin, esaterako. Zirauki bai da naparra. Zizur nagusia. Zizur nagusiarekin. Baina hori, galdera horiek ulertuko nituzke Lazkao bezalako herri baten bizidan pertsona batentzako nun ez da on tren geltoki bat. Egia da trenak... Eta jende asko pasatzen dala hortik, igual ez dakila Lazkao nun da on, nire kasua dela bezala. Bueno, nire kasua nire Lazkaokoan ezelako, baina orduan, Bilabona zizurkil izeneko tren geltoki bat egonda, nola ez dakizu nun da on zizurkil. Bai, kontua da, Bilabona zizurkil tren geltoki hori dago brinkolatik Irunerako, alegia, erabat gipuzkoarra den tren transito batean, ez? Ibilbide batean. Zu galdeiozu, ez dakit, igorreko norbaiti, zizurkil non dagoen, eta berak ezagutuko du Gipuzkoako kostako euskotrenen parada guztiak ezagutuko ditu akaso, baina ez Renfeko aldiriko trenena, ez delako hain. Baina ez izu igorreko jentea galdetzen, hau Donostiko jentea galdetzen dizu. Eske barkai guzue Donostiarrok, baina bereziki jaioak zarete gainontzeko herriak non dauden kokatu ezinen, Eta ez Donostiko bakarrik, Epa. Baita Pasaia, Errenteria... Claro, Zarautz baita, batzuk... Jende hori berinkolara asko ez da jungo. Ez noski. Gero asko izaten da ere, hori, nungoa zera eta Tolosarra eta, Goierrikoa eta... Bueno, ez, Tolosa ez dago Goierrin, baina animo, lasai. Bai, hori asko gertatzen da, ja. Baina nire ezin gertatu zaite, ez dugu horatzen ze herri zen, baina nire buruan, duela urte asko, Naparroan zegoen herri bat, eta herria Bizkaitarra zen. Baina izenak bazuen energiola Napar bat, pixkat jendeari zizurkiekin gertatzen zaion bezala. Bueno, konik bat egiten dut zure sentsazio horrekin, ze nik emanuen denboralditxo bat Bruselan, Belgikan bizitzen, eta Bruselatik bueltan, hau da, Europako hiriburutik bueltan, zizurkilera joan nintzen bizitzera. Eta orduan, nire, nazioarteko lagunek, esaten zidaten, baina, nola? Eda, hain hiriburua den, hiriburu batetik, hain herri txiki batera joango zara bizitzera, eta ni, pues, noski, haizu, ni gustora zizurkilen, baina egia da, jendea galdetzen zola, baina hori, non dago? Eta haizu, gertatzen zaigu, ezagutzen ditugula, ez dakit, kotao irlak, eta ez dugula ezagutzen, eta ez dakigula kokatzen, ez dakit, izaro irla, ze udalerritan dagoen. Enerraietan loratzen da odolaren mintzoa. Ze esan gozun aturrik tenesin? Ez dakit. Arkere azalpenak amagarko zituen. Gaur enerraietan loratzen da odolaren mintzoa. Bide lapurrak taldeare gurekin izan genuen elkarrizketa akustikoan eta kantu ederra utzi ziguten, hau euren diskotik hartu dugu, aturri,
Tenesin, nik beti kokatu dut, bai, eurek azaldu zuten historia, Aturri Tenesira neskame joandako neska gazte bazen, ez du gogoratzen nongotarra zen. Bueno, galdetua genu Aturri ibaiaren inguruan ere, ez da gitu euskaldun asko kokatuko genukeen, Hori, genukeen, esan behar nizun, gure buru ere kokatzen dugula kontu honetan, guk ere egiten dugula, kanpora joan, bidaia handiak egin, ez dakit zenbat kilometrotara, eta gero, hemen egon, eta behin ere, ez dakit, kanpezura joan gabe egon. Bai. Zer gehiago galdetzen dizue, igual moztu indizugu? Bai, bueno, hemen hasi gara. Ez guantxo batu naiz. Zukoitxo batu nahi zutaz zeneko. Ez, estilo hortako galderak egia esan. Bai, nun dao, zeite zuen, nahi horrek asko txokatu zian. Ja, zer egiten du? Zer egingo dugu, bizi? Ez dakit? Etxetik atera, paseatu, lagunekin egon. Lanera joan, lanetik bueltatu, tabernara joan. Ez dakit? Baina goza gehiore ingo dituzu ez, egunerokotasunen. Bai, adibideak jartzen ari nintzen, leku guztietan egiten diren gauzak. Ja. Lanera joan, ibili, itzegin, taberna, egoten dira. Arnastu. Losketak egin. Begiratu. Vale. Lo egin. Oso ondo. Gora zizurkil. Gora zizurkil. Gora? Eta gora zizurkil bera. Gora zizurkil bera. Bai. Entzulio gabere jakin bar duzu, guk dena ez dakigu, baina zizurkil gertuago geratzen zaigulako, zizurkilek badu zizurkil eta zizurkil gora. Bai, bueno, zizurkil beran izen ofiziala elbarrena da, baina bai. Elbarrena? Elbarrena, baina bai, zizurkil bera o zizurkil gora, bai. Bilak onartuta, oso. Non itxasoratzen da Aturri baia? Tenesin? Baionan Adurri ibaia edo Aturri ibaia. Hau paradogikoa da edo kuriosoa da ze bizen ditu, nik esan nuke biak euskeratik datozela. Bat ez dela, ez dakite iparralden gertatzen da ez, errobi ibaiarekin lanif frantzesez. Baina Aturri eta Adur. Hau, oraintxari naiz botatzen konsulta egingo dut, baina galdetuko dugu. Itxura behintzatez, Aturriri eta Adurri biena nahiko euskal izena direla. Bueno, bai, Pirineoetan jaiotzen den ibai majoa gainera, eta Baionara heltzen dana ondo hasita eta han batzen zaio Baionako kaleetan aipatu duan errobi ibaia bera, eta biak elkartuta itxasoratzen dira Baionan, benetan ibai zabal potolo majo bate osatuz, Adur edo Aturri ibai hori. Euskal geografiaren inguruan jarraituko dugu beste momenturen batean, baina Goiuri zure maite dutare entzun nahiko nuke. Ui, ama, nire maite duta? Galdera berria da. Ez dut prestatu. Ez da gitzere erantzun. Bai, gitzere erantzun. Ez, broma, txantxetan ari naiz. Zer dik tipa honik? Txantxetan ari naiz. Maite dut bat daukat, eta maite dut, ez dakit maite duta den, edo besarka virtual bat, ze nire lagun bat, nire kuadriako lagun bat, kezkatuta dabil, ze bere alabari urtebetetxo daukan alabari, belarrian eduki du zerbait eta antibiotikoak emon dizkiote, eta ara non antibiotikoak hartu, eta erreakzio alergiko bat izan du, eta ordan gaixoa dago, gau oso txarra pasa duela, urtebeteko ume bate gainera ezin dizu adierazi zer non duen mina, zer gertatzen zaion, deseroso dagoen, edo nola dagoen, eta ordan nire laguna oso kezkatuta dago, eta ordan aprobetxatu nahi nuen tarte hau iratiri besarkada bat bidaltzeko, eta badakit gaur egon direla medikoenean berriro, eta medikoak aldatu diela hortxe umeak hartu beharreko hori, eta ondo zaindu dutela, eta badakit gaurtik aurrera oberuntza egingo duela, beraz, hemendik besarkada bat, irati eta mareneri. Urriko ametzak bete, edertzen garai baten, enuen jakin zertzen neu. Nik bitarte honetan baieztatu dut Aturri eta Adur biak euskera direla, baina bien jatorria ere latinezko Aturrusen dagoela. Latinek Aturrus deitu aurretik ibai horrek ote zuen izenik eta euskerak eragin ote zuen latinen izen hartan. Beste batean ziurtetu beharko dizuedan zerbait da, baina badirudi bi hitzak
euskararen filtrotik edo pasatakoak direla, bai aturri eta bai adur. Eta atzean badagoela nolabait, latinez aturruz hitz hori. Kantu hau iretzat Bolga eran dezan Bolgako batelaria Bidelapurrak taldearen honekin ari gara oraintxe, eta karo, nire maite duta faltako zeizue. Bai. Maite dute, esango dute Euskal Hedabideen arteko elkar erreferentzialtasuna balio du esaten ari izen honek. Bai. Gaur, jeikina izenean lagun batek idatzit, Iruñatik, eta esan dit, aizu, didakoek, gazteakoek zutaz hitz egin dute. Bai? Ara, zer egin dut nik urriaren batean, netaz hitz egin dezaten, ze, ez dakit, nik dakidala behintzat, gaur, ez da nire urtebetetze eguna, bai, pixkat horrela geratu naiz. Biurrikeriaren bat seguro. Bai, baliteke. Eta, berriz ere arazotxoa dauzkaten, nire bizitzan hemen musika behar bezala jartzeko. Bolga eran dezagun Besarkadetan utu Talagu Vale, moldatzen ari nahi zen entzuleok. Bueno, eta bialdi dit, esan diot, bai, benetan, nik zergatik itzein dute banetaz, eta uste dut, joan dela atzera bere entzuten ariko zen streamingan, eta hause bidali dit. Dagoeneko ospatzen. Egun, aztuak ere Andreak eta Iongik ere ospatu duzu, Samonuket Julenek ez dakit. Kaferik hartu duzu gaur? Bai. Etxean. Hombre, Inigo Asensio kabestuko luke bezala. Kafe bat! Nola? Ordidaztu. Bola urriak bat. Bai. Kafearen nazioarteko eguna da gaur. Eta horri tiraka galdera. 100 euroren truke, Bakizue dela, gehien garesti duen produktu bat. Hori da, asko garesti duen produktu bat, honek aitzak imango dugu kafearen inguruan hitz egiteko. Polita iruditu zait, eta nik ere, bialdu duiet audiotxo bat. Lehen kafe hartu berri dudan honetan, kanta diezazueket. Kafe bat zor didazu orain. Kabroi kuadrilla, sarkada bat. Besarkat hemendik gazteako lagunei, eta bai, gaur kafearen egunaren honetan gogoratu dira nirekin, kantatzen dio delako kafeari, bai, kafe bat zor diogu elkarri askotan, eta horrek eman zidan kantu bat egiteko, bai? Urdangarik abestu zuen eta arbai egin zuen. Kafe bat zor didazu orain. Kafearen inguruan hitz egin behar dugu entzuleok, ze gaur kafearen nazioarteko eguna da, eta goiurik azterketatxo bat prestatu digu. Bai, alaxe da. Nola egingo dugu? Joan naiz banaka galderak egiten, edo nik galdera bota eta norbaitek erantzuna balin badaki zer esango duzue? Zekaro, ez daukagu hemen telebizioneko programetan bezala pultsatzaileak edo. Kofi! Venga, oso ondo. Vale, lehenengo galdera. Preso dute? Bai, beharko. Lehenengo galdera. Zein herrialdek kontsumitzen du kafe gehien? Eta galderak bi erantzun dauzka. Bi erantzun posible edo? Bi herrialde, nola neurtzen duzunaren arabera. Badago herrialde bat asko kontsumitzen duena, baino populazioa oso handia delako, eta gero badago beste herrialde bat, kontuan hartuta proportzionaltasuna hori kontuan hartuta, beste herrialde bat da, esan genezakena hori dela gehien kontsumitzen duena, baino bi herrialderen bila nabil. Aukera batzuk emango dizkiguzu edo? Ez nuen asmorik, ez nuen intentziorik, pentsatzen nuen, bi herrialde esateko gai izango zinatela. Bale, nik uste lehena Txina dela. Apostu hona da, baina nik uste dut ez. Eta zer uste duzu? Kontua da, daukadala pixkat rodeau, esaten dara. Sonatzen dit herrialde nordiko bat dela. Iniz irakurri dut, herrialde nordikoetan kafe asko hartzen dela. Bi herrialde esan dut, behar ditugula. Bi behar ditugu, galdu naiz, abestiaten bilan egon. Badago herrialde bat, kopuruan gehien kontsumitzen duena dena, baina populazio oso handia duelako, eta badago beste herrialde bat, proportzionaltasuna kontuan hartzen balin badugu, hori dela benetan gehien kontsumitzen duena. Orain bai inigo. Bai. Beraz, bigarren hori esango nuket dela. Deskartatuko dut Noruega. Eta daukat Suedia edo Finlandia. Zuek zer diozue? Europa uste duzu ala?
nik buruan dut herrialde nordikoetan gertatzen dela hau. Ez dakitan ordu asko gau ez egiten dituztelako, ez dakit oso ondo zein den arrazoia, baina Suedia esango dut. Enekok esan du gehien kontsumitzen duena volumenaren arabera Txina dela, Inigok proportzioaren arabera Suedia dela, Imanol ez duzu erantzun bakar bat eman. Nik Estatu Batuak esango nuke. Volumen edo proportzionaltasunaren arabera? Volumen. Volumenaren arabera. Din, lehenengo irabazlea daukagu. Bai, Estatu Batuak dira munduko kafe kontsumitzailerik handienak volumen osoari dagokionez, ez? Amerikarrek, Estatu Batuarrek kafe asko. Eta asko edaten dute, eta kafe asko importatzen dute Brasil, Kolombia, Vietnam eta Guatemalatik. Beraz, kontsumitu bai, volumen osori dagokionez, Amerikako Estatu Batuak, baina proportzionalki, proportzioari erreparatzen badiogu, zein da? Inogok Suedia esan du? Andorra, esango denik. Andorra, eta eneko? Finlandia. Din! Puntu bat Imanolentzako, eta puntu bat enekoren zako. Biztanle bakoitzaren kafearen kontsumoa kontuan hartzen badugu, Finlandiak hartzen du mundu mailako lidergoa. Finlandiarrek bataz beste 12 kilo kafe kontsumitzen dituzte urtean. Finlandian kafea hain da garrantzitsua, kafe etenaldiek izen propio bat daukatela, kabitauko izena du, kafea hartzeko egiten duzun atxedenak, kabitauko. Nahitaezkoak dira baita lanean, bulegoetan ere. Gainera, Finlandian tradizio interesgarri bat daukate, kafea hartzen dutela leipajustorekin. Bertako gazta batekin. Gazta zati bat botatzen diote kafeari. Eta urtuala... Hori Kolombian ere egiten dute. Kafearen zaporek xurgatu egiten du, eta zapore esperientzia, hola, ezin hobea sortzen du. Beraz, puntu bat, Imanolentzako, puntu bat, enekorentzako, eta huts. 0 puntu, Inigorentzako. Bueno, a ver, venga. Nik hemen egin baritut nabardura pare bat. Ez. Bai. Noski inguitu dala. Bat, eneko que asmatu du, niri esker, zer ikutzitut biharri alde hor bandejan zan bat edo bestea. Eta gero, Estatu Batuena, uste dala pixkat sesgo dun edo zehaztasun zientifiko gutxiko adierazpen bat. Estatu Batuarrak edaten duten kafea ura da. Hori beste kontua da, Inigo. Barkatu, Kolombiako kafetalak elirateke biziko Estatu Batuarrek 7 kafe alerekin hartzen dituzten 70 litro kafeengatik balitz. Beraz, kafea eta ura desberdin barko lirateke. Baina kafea urarekin alare, ez? Bai, baina zenbat kafe gramo konsumitzen ditu Estatu Batuak. Uste dut, hemen begiratzen ari garena, aztertzen ari garena, zenbat kafe hartzen dute egunean edo zenbat litro kafe hartzen dituzten. Zenbat kontsumitzen dan, ez? Hau da, zenbat aldiz erosten dan kafe bat. Ez. Bueno, baina esan bai, ez dakit ordan ari garen edo litrotan ari garen. Ez kontsumitu irentxi. Bai. Hala ere, Imanol puntu bat, eneko puntu bat, Inigo huts. Venga, urrengo galdera. Zenbat litro ditu munduan Guinness errekorra duen kafe katilukadak? Hau da, egin zuten behin kafe katilukada bat, hala, erraldoia, litro asko zituena. Galdera da, zenbat litro diren. Baina pertsona batek irentzi zitun litro guzti horiek? Ez. Vale, earki, izan daitezke, nik esango dut 1257 litro. Txaron, apuntatu egin behar ditut, edo apuntatu zuek, zuen erantzunak. Hau oso randoma da, baina. Venga, bixi. Nik 200. Nik 500. 200 litro, 500 litro, eta zuk, Inigo? 1257. Bale, oso urruti zaudete guztiak. Beraka? Oso urruti. Jo gehien ni urbildu naiz. Askoz gehiago dira. Beste aukera bat emango dizuet. Pentsatu askoz, eta kontatuko dizuet, ez duzu asmatu. Zenbaki zehatza. Aldituzu xetasun batzuk eman. Hau da, piztina bat bete zuten kafez eta Kolombiako Txintxina herrian egin zuten, duela urte gutxi batzuk. Abesti bat egin zioten sorotan belekoek, eurei ez? Abai? Txintxina tiko folk and rolla. Hilabete batzuk behar izan dituzte kafe katilu hori eraikitzeko.
Guinness World Recordsek ziurtatu zuen estruktura hori onargarria zela. Eta Bolivar izeneko parke baten erdigunean kokatu zuten kafe katiluka da hori. Eta esango dizuet, venga, 10.000 eta 30.000 litroren artean dagoela. Nik esaten dut 22.000. 17. Inigo? 15.000. 22.000, 700 eta 39 litro. 22.000, 700 eta 39 litro, Imanol, begiratu egin duzu? Ez? Oso ondo! Ze bitxia, 22.000 litroko kafea, argazkiak begiratzen bali behituzu, esan oso bitxia da, ze da katilu txuri erraldoi bat, herriaren erdigunean, 22.000, 729 litro, eta beraiek daukate errekorra, eta haizu, oso plan politia. Hurrengo galdera, ze lotura dago kafea eta joko olimpikoen artean? Eta badakit hau galdera zaila dela, baina historia bitxi bat badago, bereziki, herrialde bat, eta kafea lotzen dituena joku olimpikoen baitan. Eta historia kontatu nahi duzut, baina lehenengo jakin nahi dut, ea asmatzen duzuen ze lotura dagoen. Ideiarik ez daukago Juri. Zaukazue. Bale, ari naiz 1900 eta 32 izketan. 1932an, kafeak herrialde bat bultzatu zuen joko olimpikoetara. Bazegoelako, 1932an herrialde bat, etzuenik, gobernuak etzuen dirurik bere atletak joko olimpikoetara bidaltzeko. Eta orduan zer egin zuten? Kafea saldu. Eta kafea saltzearekin lortutako diruari esker, bidali zituzten kirolariak joko olimpikoetara. Ze herrialde zari gara? Etiopia. Ez. Kolombia. Gutzi beste erantzuten ino. Bai, hori samarron, Kolombia, baino, ez dakit. Vale, Etiopia dio Inigok, Kolombia dio Imanolek, eneko? Honduras. Ez duzu esmatu. Errebote. Brasil. Imanol? Ez dakit. Eneko? India. Imanol nahi duzu, saiatu nahi duzu edo? Urrengo txanda. Venga, Inigo? Puntutxe bat lortu duzu. Brasil izan zelako 1932an, Brasilgo gobernuak ez zuen nahikoa diru bere atletak bidaltzeko joko olimpikoetara, eta orduan, kafea saldu zuten esan bezala, hortxe, itxasontzi bat bete zuten kafearekin, eta Kalifornia estatuari saldu zioten kafe hori. Bide batez, Brasila egun munduko kafe ekoizlerik handiena. Kafe gehien ekoizten duen herrialdea Kolombiaren gainetik, eta gainera bigarren bat dago oraintxe buruan dantzan daukadana, baina Brasil izan da azken urteotan ja ekoizlerik handiena. Vale, momentu honetan Imanol ari da irabazen, 2 puntu dauzka, enekok puntu bat dauka, eta Inigok beste puntu bat dauka, beraz, urrengo galdera bat egingo dizuet. Zenbat katilu hartzea kontsideratu daiteke hilgarria? Hau da, dosi mortala edo esaten dela. Nondik aurrera? Ez, badago kopuru bat, hortik aurrera, noski. Horrek hiltzen bat zaitu, kopuru horrek gehi bat, hil egiten zaitu baita ere. 27. 24. 36. Ez du inork asmatu, beraz? Beste... Goraka edo beraka? 16. 12. 34. Ez du inork asmatu oraindik. Gehiago da. Hilgarria, amasei hartzen badituzu, arazoak bihotzeko bat izan dezakezu, edo zure, sistema nerviosoa jarri daiteke pixkat hor kolokan, baina hil? 52. Eneko? 47. Ino? 55. Askoz gehiago dira, izue? 102. Eneko? A ber, ez dugu zifra asmatuko, irratxai bat egiten ari gara, bota zifra hori. 124. 100. Aiba.
omen dira izu. Uste, ez bat gehiago eta ez bat gutxiago. Horixe da, nik egindako ikerketaren arabera dionak. 100 katiluka da kafea edaten badituzu, hile egin zaitezke. Egongo da influencerren bat edo youtuberren bat ingo dituna saiakera horiek. Pentsatzen... Hainbeste, igual ez, baino... Pentsatzen dut, galdera, hau ez inork asmatu, urrengo galdera. Esaten da, kafea deskubritu zuela, pertsona batek, animali batzuk zaintzen ari zela. Etiopiako langile batek deskubritu zuela kafea. Galdera da, ze animali ari zen zaintzen Etiopiako gizon hau kafea deskubritu zuenean. Ardiak. Izan ziteken, hartzaia? Izan ziteken? Txori bat. Baliteke. Bitartean kontatuko dizut, bera ari zela animalia hau zaintzen, eta konturatu zela, animaliak landare zehatz bat jantzuenean, animaliek jantzutenean, beste energia mota bat zutela, eta orduan joan zen bere herrixkako frailei kontatzera, bere deskubrimendu hau. Ardiak, txoriak eta txakurrak, uste dut puntua inigori emango dio dala, naiz eta ez zuen asmatu. Hauntzak dira orduan, Hauntzak direlako. Bi aukerak zuen ordan zan pixket, bai. Bai, hori esaten da, zegoela, hauntzak zituen gizon bat Etiopian, eta, ari zela, berak eskatuta zegoela, bere hauntzek jarrera arraroa zutelako. Berak bazekien, berak aurretik ere izan zituen hauntz batzuk, eta orduan, berez, bere ofizioa hori zen, eta bazekien zer den jarrera ohiko bat animalia horretan, eta zer ez, momentu batean, ez omentzen bat ere ohikoa, bere hauntzen jarrera. Orduan konturatu zen, hortxe landare bat bazegoela, eta kafea zeukalak landare horrek, eta hori hartuta gero, ezin zutela lorik egin gauetan. Hauntzek. Eta berak nahi zuen hauntzek lo egitea gauetan. Ez omen zuten. Orduan joan zen, esan bezala, fraileen gana kontatzera. Orduan fraileak edo monjeak, edo ez dakitzer izango ziren, esan zuten, zerbait egin behar dugu, arraroa da, hemen zerbait egongo da, eta orduan probatu egin zuten, eta horrela deskubritu zuten, kafea, eta esaten da, horrela jaio zela kafea, baina egia esan historiak gehiago ere badaude, eta nik jatorria ezagut ainargi, baina hauntzak, haizu? Nahiko onartuta dago, jatorria hori dela, Etiopian agertu zela, izatez gerora Etiopek egiten zuten animalia grasarekin, gantzarekin nahastu kafea eta olako bolatzuk egiten zituzten bidai luzeetan, bazelako bide energetiko oso on bat, baina kafea han sortu eta urte askotan ere inguru haietan, alegia Etiopiatik justu Afrikako adarraren bestaldera, Yemen eta gaur egun Arabia Saudi eta inguru hietara igaro zen kafea, eta mundu arabiarraren elikagai izan zen. Eta gerora, baina urteak, ez dakit, 3 mende beranduago edo iritsi zen Venezuela, gaur egun Venezuela den, garai batean La Gran Colombia edo ditzen zioten lurretatik, Santander inguruko kostatik, badago Santander, kafea eta Kolombiak eta Amerika Latinak baramatzate 2 mende kafea ustiatzen, eta Etiopiak 5 mende pasatxo, oso espalditia etorren zerbait da. Eta horregatik, kafearen inguruan hitz egiten denean eta kafe arabika esaten denean, jendearik pixkat txokatzen dio ez, baina Kolombiako kafea erosi eta kafe arabika ditzen zaio. Da espezie hori, kafe mota hori, arabiarrek eramantutelakoara, naiz eta orduan lurrez arabiarretatik jaio zen, kasu honetan Etiopiatik, eta gero Eritrean ere landatu zen, eta hor egun asko landatzen da Etiopian, eta Etiopiak badu kalidadea handiko kafea arabikoa, baina baita Kolombiak denak dira arabikoak. Eta gero, badago beste kafe mota bat, arabikoa ez dena. Beste adar bat kafearen ekoizpenean. Horrein nik egin ditu galderak. Baina ez du bukatu, baina ados. Bale, galdera da, arabikoa ez den kafeak, nola izena duen? Bai. Esan ezakegu oso sendoa dela. Hori da pista bat. Gazteleraz pentsatuko bazen dute sendoa. Forte. Ez, pixkate hizkuntza iztegian pixkat aratago. Zuaitz sendo bat... Ez
Bale. Ez indarra, hitza zehazki. Ez, sendotasuna. Bide batez, buen temazo, Entzuten nahi daiken, Bai. Esan ezinen ez ikusiak ari gara entzuten. Disko berria badator. Baina disko zaharretik ere hemen gabiltza kafea aipatzen duten kantuek berreskuratzen. Oztutako bezain beste kafe bizitza galdu dira. Hori dio kantu honetan ja nire Arantzabek. Robusta izena du beste kafeak. Vale. Eta, robusto indartxuren sinonimoa da. Bueno, sendoaren agilago, ez? Bai. Zakit, bai. Baina bai. Beste kafe mota bada, egia esan ez da oso kalidad honekoa. Eta hor, diferentzia nagusia da, batez ere altitudea. Afrikako hegoaldean eta Afrika erditik edo, kontinenteran erditik behera, robusta kafea landatu eta konsumitzen da munduko leku batzutan, ez da ekoizpen ondia egoten, baina hemen topatzen duzu robusta supermerkatuan, Kontua da, kafe pixkat ezain delikatua, ezain goxoa, ezain fina, ezain frutala dela, baina landariak oso ondo usten diola guztiari, bai izurritei, bai eguraldi muturrekoei, ezetasun asko, lehortea, zuaitze sendoagoak dira kafearen izenak berak ere adierazten duen bezala, eta robusta kafea 1000 metrotik azpira ere landatu daiteke, ia itsasmailatik landatzen hasi daiteken zuaitz bada. Aldiz, kafe arabikoarekin gertatzen da, gero eta altuago ordun eta espezie bereziagoak landatu daitezkela. Eta beraz, lanketa ere zailagoa da, 1800 metrotatik 2500 metrotarako tarteetan estrikto altura edo ditzen diete Amerika Latinan, ez? Kafea oso altu landatu behar da, espezie berezi batzuk hor soilik bizirauten dutelako. Eta horrek suposatzen du, rekolekzioan, uztabiltzean, esfortzu handiagoak direla, oso inguru malkartsuetan sortzen dira, lursaiak ere hain altu ez dira inbeste lekutan egoten, baina hortik ateratzen den kafea, oso garaiera altuko kafe arabikoa, berez da munduan ondoen konsideratzen den kafea. Badagoa ez Bourbon Rosé izeneko espezialidade bat, oso altura makarrik sortzen dana, baina oso afrutatua dana. Eta ahoan kafe alea sartu, kafe gerezia sartu, eta benetan goxoa dena, fruta gozo baten zaporea duena. 1000 metrotako kafe arruntago baten gerezitxo hori jaten baduzu, hor ez dago zaporerik hori, nahiko besterik gabeko kafe mota bat da. Azken bitxikira bat esan den untzen dira. Beethoven oso kafe zalea omentzen, eta bakizu, egunero, sekulako denbora piat galtzen zuela aleak kontatzen berak hartu behar zuen, 60 ale behar zituen kafe hartzen zuen bakoitzean. 60 ale, eta esaten dute, bere biografietan, eta hala dago jasota bintzat, egunero horrela banan zenbatzen zituela ale guztiak, ezin ziren 59 izan, eta ezin ziren 60 bat izan. 60 ale behar zuten izan. Eta horrela egunero. Baina oso ondari zen Beethoven, kafe baristek edo kafe amaia osonean egiten dutenek, hori ikaragarri nortzen dute. Bakoitzak badu bere puntua, ez? 9 gramo katilu baterako, edo 10-11 gramo kafe xehetua dagoeneko, katilu baterako. Eta hortik ateratzen bazara, asko eragiten du kafearen zaporean, eta beraz, Beethoven ondo ari zen, Orain behintzat badaude, ez gramoka egiten balin baduzu, pixatu egiten duzu. Bere biografietan esaten da, banan zenbatzen zituela. Bai. Pentsa, berarekin zegoen jendeak, orain ere ari da hau. Eta ale bat bestea baino ondixegoa baldin bazen? Hori ez dakit. Normalen kafe honak ale behar luke izan. Alearen tamainako sontzekoa beharko luke. Suposatzen da, hazi eta bildu dena garai berean egin dela, lursail berdinetan, askotan zuaitz beretik ere hartuko dituzu. Eta beraz, aleak nahiko antzekoa beharko luke. Baina, alde txikiak egon daitezke, ez dakit Beethovenek zer egiten zuen horrekin. Goizeko 11 ditugu, kafearen inguruan ez dakit askoz gehiago hitz egiteko aukera izango dugun, baina oraindik ere hemen jarraituko dugu zuekin, Gartxotun Letonarekin utziko zaituztegu, baina Zaloa Badiola lankideare badugu dagoeneko estudio zentraletatik prest. Zaloa, egunon, uste du zure mikrofona iriki behar diguzula hortxe sisteman, guk zu entzunale izateko, eta orain bai, Zaloa Badiola, egunon.
Egun honen denoi eta egun honen entzuleok zuei ere. Gaurkoan bibegiak Gazara bidean den Sumut flotillan izango ditugu. Arrisku eremuan sartuta dagoeneko Israelgo kan irratiaren esanetan armadako hegazkin eta itsasontziak prestakuntza lanetan dabiltza ontzidia ondoratzeko. Kan irratiaren esanetan, esan bezala armada israeldarrak Sumut ontzidiko 500 aktivistak atxilotuko dituzte, Asodeko portuan interrogatu eta deportatuko dituzte eta gainera hainbat ontzi ere suntsituko omen dituzte, ezin dituztelako itsasontzi guztiak lehorrera eraman. Gaur egun Sumut flotillari jarraituz nazioarteko itsasarmadako hainbat itsasontzi doaz, horien artean Espainiar estatuko bat. Momentu honetan adirazi dutenez, identifikatu gabeko zenbait itsasontzi misioko zenbait ontzitara hurbildu dira, gaur goizaldean dagoeneko urrundu dira Gazako zerrendara hurbiltzen jarraitzen duten bitartean dena dela esango dugu, esan dezakegu momentu honetan lasai dagoela egoera goizak aurrera egin ahala jarraituko dugu honen inguruan informatzen. Bien bitartean nazioarteko komunitatea Donald Trumpek Gazarako proposatu duen plana aztertzen ari den bitartean, magnate estatu batuarrak erantzuna emateko 3-4 eguneko epea eman dio Hamasi. Eta planak iragarrian arrean Israelek 45 lagun hilditu Gazan azken 24 orduetan. Bestelako gaietan, forentseen faltak estatuaren biktimen errekonozimendua blokatuta dauka. Estatuaren biktimak baloratzen dituen batzordeak bizi zuten blokeo egoera salatu zuten iaz, eta gaur aurkeztuko den urteko txostenean horixe bera berretsiko da. 5 biktima identifikatu ahal izan dituzte bakarrik, Pasaiako enboskadakoak eta Rosa Zarra bera. Forentserik gabe batzordeak bere lana gelditu beharko du. Azken orduko bat ere, 2 pertsona labanaz zauritu dira, aste arte honetan Gasteizko Gurutze Zuriaren kalean izandako borroka batean. Segurtasun sailak jakinarazi duenez, liskarra arratsaldeko 7:30 aldera izan da, Koroatze auzoko kale horretan. 2 gazteak Txagorritxuko ospitalera eraman dituzte, arma zuri batek eragindako zauri arinekin. Ertzaintzak ikerketa abiatu du, gertatutako argitzeko, eta oraingoz ez dute inor atxilotu. Eta nazioartera berriro ere, Filipinetako agintariek gutxienez 60 hildako zenbatu dituztelako, bertan izan den 6,9 graduko lurrikararen ondorioz, dozenaka zauritu eta kalte materialak ere utz ditu lurrikarak. Eskualdeak kalamitate egoera ezarri du. Tira badirudi audiokorte hori entzuteko arazoak ditugula, Zaloa Baidolarekin egin ditugu azken minutuak azken ordukoari helduta, eguerdiko 12etan jarraituko dugu informazioaren ariari eutxita, eta bien bitartean aurrera egingo dugu hementxe, bigarren kafean, entzuleo goizeko 11 eta 3 minutu ditugun honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta kafearen inguruan hitz egiten jarraituko dugu oraindik minutu batzuetan entzuleok, eta topatuko dugu horretarako kantu egokia, esaterako Coffee and Cigarettes izeneko taldearen kantu ederro. I gave up coffee and cigarettes. I hate to say it hasn't helped me yet. I thought my problems would just dissipate, and all my pain would be in yesterday. Entzuliok, gauzat kontatu behar dizuegu. Goiuri ezei zarandia joan egin da orentxe. Baina, lasai, ez da boikota egin diogula kafea zitze egiteko bera kafea maite ez duelako, Segituan, etorriko da, bien bitartean guari gara kafea hartzen. Imanolek prestatu du kafea hemen, Zaloa badiola gurekin ari zen bitartean, eta jarraituko dugu kafearen inguruan izketan, ze oso basikoak gara kafe hartzerakoan, esango nuke.
Zuek, zenbat modutara egindako kafea hartu duzuela, esango zenukete, neko Imanol? Ze modutara? Bai, edo zenbat modutara. Adiez, orain txartu dugun hau, espresso makina batean egin dugu. Kaso honetan, kapsula duen espresso bat, gure kafea txikitu eta zuzenen egiteko makinarekin arazoak izan ditugulako, eta bilatu beharko dugulako alternatiba bien bitartean. Vale, espresso kafea. Kafe gutxi, oso kompaktatua, ur gutxirekin egiten dena, eta presio handia exigitzen duena. Urak egiten du nolabait kafearen bloketxo hori presionatu dena, bertatik iragazita, kafea eman. Kafe oso lodia, krema handikoa, zapore oso potolokoa, eta jendeari oso kafezalea ez denari bereziki pixkat beldurra ematen diona, ez? Horri esnea bota jozu edo horri ura bota jozu amori amerikano bat egiteko, ze bestela, gehiegi. Vale, hori ez den kafe modurik hartzen duzu? Bide bat ez esango nuke, joan dela gutxi irakurri detela nunbait, eta hau esaten duen jende gehienak esaten du reel edo TikTok baten entzun dula, baino ni ez guatzen benetan, kafea hartzeko moduik hobena dala esnea gabe. Hau da, esneak iten diola kafeai pertsonai kaltegarri izatea. Hau ezakit, honen inguruan zerbait badakizuen. Bez, nik ez dut inoiz esneri hartu kafearekin, baina izan daiteke. A ber, kontua da, hor bai... Nik batzutan bai ohituraka eta baki hartzeko. Nik orokorren esnekin hartzen dut, eta estudio hontan esnea gutxitan eukitzen dugunez, baita pixkanaka ohitu naiz hutsa hartzeaz. Gero baitan nabaritzen dut, igual bi huts ez da berdina bi kafesne bezala, hutsakin askoz alteratu eta askoz urdurigo senditzen naiz, baino ohitzen nahi naiz pixkanaka, eta igual kafean zaborea gehiago baloratzen dut hain. Nik hutsa edo baki hartzen normalen, orduan, bietan, ohitu naiz, nik uste. Bai, esneak bai duela normalen digestioan luzeago den, bai ez tapen zientifiko hori, eta kafesnea digestioan oso luze egoten dela, eta kafe hutsa segituan lixeritzen dela, ez eta hor aldortatik badagoela desberdintasuna. Baina nik kafea egiteko moduari heldu nahi diot. Espresso aipatu dugu, badago beste modu bat, kafetera italianoa. Bai, da tabernetako azta? Ez. Kontu bat, tabernetan dagoen espresso kafe makinak normalean Italian egindakoak direla. Italiak garatu zuela, dena ipatu dugu, Etiopia, nola hortik Arabia ingurura iritsi zen, gero egia da hor urbiltasun hori, ez pixkat Mediterraneo inguruko urbiltasun horretan Italia kafea oso goiz jaso zuela ere, eta teknologia asko garatu zuela kafea egiteko makina hauetan. Espresso kafea, Italiarrek asmatu zuten, Amerika Latinan espresso kafea duela oso gutxira arte, baina duela oso gutxira arte nioen dela 15 urte gonaiz Kolombian, eta espresso bat topatzea taberna batean etzen erabat erresa. Gaur egun bai, gaur egun duela jaeteatzuk egon nintzen bertan, dokumentala grabatzen eta aldatu da asko, lehenago ere egon nintzen duela ezain beste, baina aldatzen joan da eta Amerika Latinak hartu du ere espresso kafea egiteko joera hori, baina duela 15 urtean kafe tintoa egiten zuten, alegia putxeroko kafea, hemen ere lapikoan egin izan den, kafe kalidade oso txarrekoa, eta gainera zutan denbora asko pasatzen duena, behin eta berriz berotzen dena, eta bere doai guztiak edo galtzen dituena. Horren, italiarrek espresso makina garatzen dute, eta espresso makina hori gurera iristen da, torregatik askotan izenak ere, ez dakit, labatza, eta denak dira italiar kutsukoak. Baina, kafetera italianoa deitzen dioguna da, beste metaliko roskadun hau, zutan jartzen duguna, hau etxe askotan egoten da, eta camping giroan ere asko erabiltzen dena, ez? Kafea jarri, ura bota barkatu, gero kafea jarri, enroskatu, zutan jarri, eta dekantazioz, bero horrek egiten du ura goruntze eraman, eta iragazten da kafean zehar, eta ja dagoeneko kafe hori egin daukazu. Hori da beste modu bat, baina askoz gehiago daude. Nik orokorren pazientzia oso gutxi dauket, igual denekin, baina kafeakin baita dauzkat modu ezberdinak itxeko, baina beti erabiltzen dutena da, bulego erabiltzen dugun kapsula dugun makina hori. Baina egia da daukatela
ezagin nola ditzaion, baino esprimitu behar dan kafe mota hori, kafea egiteko. Hau da, urez betetze duzu, kafea botatze duzu, eta gero esprimitu behar. Oso interesantea da hori. Justu hortaz hitz egin nahi nizuen. Ze hor ere badago eztabaida frantsesa edo italianoa den, baina prensa frantsesaren izena jaso zuen, ez? Prensa frantsesa behintzat horrela esaten da gaztelarez, eta ingelesez French press ere. Bai, baduen bolo moduko bat, eta goiti bera jaisten den zirkulo horrek permititzen du presio egitea pixkanaka, eta orduan kafe infusionatzen uzten da, eta gero egiten dena da hori jetxi, eta kafe hautsa edo kafe xeetu hori beran geratzen da, eta kafea goran. Eta horrek aukera ematen du gainera gero cold brew izena duen, edo cold brew, edo juristago hemen oraintxe Andrew edo Drew ez da baidatzeko, baina bai cold brew idazten den hori, eta egiten dute prentsa frantzesarekin. Gauean kafea jarri sistema honetan, da pitxar moduko bat, goiti bera bultzatzen da enbolotxo hori, eta kafea eta ura jarri, eta uzten dute infusionatzen gau osoan, eta ozkailuan, eta goizean egiten da goiti bera bultza, filtro moduko hori, eta kafe hotza hartzen da. Eta hor badaude teoria oso kontrajarriak, ze kafe espresoarekin hartzen dugu kafe bat, egin berri eta hurrengo segunduetan konsumitu behar dena, ze bestela kafe hori nolabait pixkate hil egiten da, eta testura galtzen du, eta gustatzen zaigu egin berriaren zapore hori, eta horregatik italiarrek hartzen dute ristretto izeneko kafe laburra, iaia txupito txiki bat horrela sortzen duena, eta aldiz, beste bat teoria batzutan, kafeak gau osoan infusionatzen bere zapore guztiak ematen dizkio urari. Baina hori ere, oso modan dagoen sistema bat da, eta pixkat kafe gilen artean, eta estimatzen dena. Aipatu dugu, moka italiarra, aipatu dugu, gero Aeropress izeneko sistema bat. Hori bai ez dutela ezagutzen. Da oso antzekoa, prensa frantzesaren antzekoa da, baina momentuan egiten da. Oso soportatila da, bi plastiko odi dira, bata besteren barruan sartzen dena, badu filtro txiki bat, azkenean melita kafearen oso antzekoa dena, badakizue hori ere oso tipiko izan da Euskal Herrian, ez? Lapiko bat, horrelako V moduko paperezko filtro bat, hor kafea bota, eta ura pixkanaka hortik barrena iragazita egiten den kafea. Filtrazio kafea. Gero filtrazioaren barruan sistema ezberdina daude. Eta hau da filtrazio sistema bat espresoa egiten dena. Zu jartzen duzu odi baten bukaeran kafea, hor gainean dago filtro txiki bat, eta ondoren sartzen da ura. Eta jeringila bat balitz bezala, beste odi bat barruan sartzen zaio. Odia ondiari, kafea eta ura daukanari, odi bat barruan. Eta hor presioa egiten da. Eta presio horretan nolabait egiten da bortxatu filtro hori. Kafea behartu egiten da filtratzera momentuan. Eta ateratzen da kafe bat nahiko espresoaren antzekoa dena, baina filtratu bat dena. Hainbesteko presioa ez dago. Kafetera honek atmosfera askotako presioa egin dezakete, eta orduan kafe oso lodia ateratzen da, horregatik soinu hori eta horrelako presioa ez, eta konsumo elektrikoa, gure estudiontako instalazio elektrikoa aldatu behar izan du genuen kafe makinak argindarra botatzen zuelako. Zuek ez zineten oraindik hemen, baina hori gertatu zen. Kafe makinak egiten du piko bat, ia 2000 batioko konsumokoa, eta segundu horietan konsumo asko egiten du, ez? Horrek presio ikaragarria sortzen du. Eskuz ez da inbeste sortzen, baina hau bada sistema bat, erabat snob. Erabat kafezalea naiz eta jakin behar duzu. Igual pertsona pedante batena edo... Pixka bada nire aeroespresa eramango dut. Eta pertsona pedante batena dela, esan diezazueket, nik badudalako bat. Ekarri behar dut hau bigarren kafera, aeropresa, proba ezaguntze gainera. Oso kafe hona daukagu hemen, Kolombiatik ekarri nuen kafea, eta gure kapsula dun ezten kafe makina izorratu zenetik, ez du kafe hori erabiltzeko aukerarik. Ez polita gelditzen da, ez? Poltsa urdinoiek. Bai, eske... kafearen, orain kafe gourmet denaren munduan ere dagoen snobismo eta flipe pixka badago eta hor boltsa oso polita dauzkagu bai. Oan pixka lasaitu zea baino, lehenengo egunetan, ekarri zenun lehenengo egunetan zan. Etortzen bakoitzen, esate zenun, eske ze polita gelditzen dan. Ez ga edaten nahi, ez ga probatzen nahi, baino ze politxe jendun hemen poltsa hau edukitzek. Bai, hori egia da, baina egia da, nola, zuek ere pixkate xaxatu egiten didazuen, gero nire gustatzen zaidala ere, hor pixkate porsako ematea. Eta, ze modu gehiago? Bueno, eta azkeneko bat, niretzako oso interesgarria da, dela sifonoi japoniarra, eta hau da, ez dakit, alkimia traste bat balitz bezala, ez? Kimikarik erabiliko lituzketen olako probeta moduko batzuk, ola beso bate dago, bertan bada
bi kristalezko espazio ezberdin, eta hor egiten dena da, azpiko kristalezko parte horretan ura jartzen da, azpian sua egiten da, batzutan gainera su hori egin daiteke kandelatxo batekin, nola pixkaia konsumo esperientzia areagotzeko, eta pixkanaka ur hori berotzen doan enean hasten da goruntze egiten. Pixkate moka italiar metalik horren antzekoa, baina zuk ikusten duzu kristalezko odio horretan barren nola di Juan poliki kafea igotzen, sua ikusten duzu hemen mai gainean jarri dizutela, ordula ordeneko prozesu bada. Etortzen da gainera kafe egile hau taberna batean, kafe barista baten egiten baduzue, etortzen da kafea erakusten dizu, arkxe etzen duzura aurrean, gero neurtzen du baskulatxoarekin, zenbat gramo, pixkat beto benianoa den joera horretan, eta azkenean sua pizten du eta antxe uzten zaitu, bueltatzen da, zer modu zaudete, bueno, mentxe, kafeari begira, bueno, orain bukatuko da, sua itzaliko dugu ja, orain zerbitzatuko dizuet, eta bar. Bueno, modu askoz gehiago daude, baina batzuk behintzat aipatu dizkizuegu, eta kaso pretentziosoena izango da Aeropressarena, baina kafe tegi hola probatean pixkat sifoi japoniarraren egiten badizue, baina dela pixkat esperientzia oso bat, eta niri behin Etiopian neska batek egin zidan kafearen zeremonia, pixkate, bueno, beste herrialde arabiar batzutan tearekin egiten den bezala, ez? Eta hau Saharan egon garen, edo Marokon bertan, edo egiten da, tearen, bueno, olako zeremonia moduko bat, eta tea zerbitzatzen dizute, lehenengoa da gozoagoa, erdikoa da leunagoa, eta hirugarrena pixkate mikatzagoa da, eta hor joaten dira nahasten basoen artean, eta bar, honek hori egin zuen, eta kafea prestatu zuen ikatza lurrean jarrita, zementozko lurra zen, oso etxe xumeak ziren, eta antxe jarri zuen ikatza, kafea txikitu zuen, prestatu zidan, eta oso esperientzia guapo izan zen, eta hor badago pixkat kafearen inguruan zeremonia prozesu hori garrantzitsu izan dela, non eta Etiopian, den aipatu edo kafea jaio zen, eta aldiz pixkat gu gero joera Europar edo Italiar eragineko horretan kafea egiten dugula 14 segundutan edo 25 segundutan eta hartzen dugula hurrengo minutuan, ez? Eta, bueno, zeremonia horrek badu bere interesa, eta hori, kafetegi hola pijo xamar batera joaten bazarete, sifoi japoniarrarekin edo antzeko sistemaren batekin egin daiteke. Eta hau esan da, entzuleok, nilko lagunak prestauzkagula eta uste dut aurrera egin beharko dugula, baina aurrera egiteko, segundu batzuk hartuko ditugu lehenago. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak. 611-411-868. Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Sondo dizurela Iker. Asi zara? Aspaldi ez nuela esaldi hori entzuten. Pertsona ona naiz. Endabiziko kantu honetan, ez, aulen kontrola honetan, bueno, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Feixerra. Feixerra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait. Hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta feixerraren arteko desberdintasuna? Nik feixerra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoa dire, baina, ez dakit zehazki zein den. Bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena. Xabiron. Ordunen ere, jotze duna. Tardezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabin etortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baina nik. Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sajonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko. Orduan, bueno, jarri lerro pare bat eta listo. Medioak. Ez da. Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut Euskarako. Gauza bat aitortu bat. Gauza bat aitortu bat. Claro, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta orduan horrek erabiltzen. Gauza bat aitortuko ez dut.
Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen, eta... Keep calm and bigarren kafea. Espaldiko, bai, ni naiz, hemen berriz. Bukatu zait argialdia. Argia zirudiena, aldi batez, tarte bakar batez. Bukatu da dena berriro. Baina berriro hemen nagoen arren, ez dizut ezer zor nahi. Ez dut ezer nahi zutaz. Beti nahi dudan hori salbu, baina hori badakizu. Ondo ezagutzen baititu zulemak, betikoak, gureak. Behar bada. Gauza bat eskatzera nator, gauza bakar bat, desio bat, amaidazu aukera bat, eroso sentitzeko tarte bat, garai batean bezala. Munduak eztanda egin aurretik, aurreko aukera guztien aurretik, behintzat hemen zauden bitartean, unea hogaren bitartean, edo berriro gogoa galtzen dugun arte, etxean. Behintzat, munduak eztanda egin aurretik. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoan, Nil, etxea. Asimilazio konstantean bizi gara, ez urtarazko izateaz haztu. Egunon, Sara Pello. Egunon. Zemuz? Ondoltzarete, bai? Zesarrea politxa. Esan, bastante artista geratu zaio gaur ere. Otzo gauean honintzan da. Hora dia zan. Oso txikina. Diozu askatu gaituenak salba. Bueno, 2 urte pasa dira ja azkeneko zemen izan zinatendik, ni orduan eneon, baina bi hauek bai. Eta bueno, nik bai ordutik ere jarraitu zaituztegu. Zer moduz jonda tarte hau, urte hauek? Bueno, ondo, politxo. Patxadakin, eta nahiko lasai esango nauen, presa hundiri gabe. Lasai diote, baina hasi zirenetik azken urteetan Nilek EP bat argitaratu du, zuzeneko disko bat argitaratu du, RTV-ko radio 3tik pasa dira, estudioko 2 lan luz argitaratu dituzte, lan desente da hori. Bai, bueno, azkenien urtiekin basoi espiatzen gauzatxo politxek, ez, bueno, objetibo ebe bai, eta ustot super arroga zela indogun ibilbideana oin arte, osea que, bai, gustora. Baina Pello, azken diskoko lanarekin, azken lanarekin, 52 kontzertuko bira bat egin dezue. Bai, kontua da, nioin, sartu berri jana zela irerentani, lehengo lia saxofoien eta baina gitarran, euren orde sartu gare, eta gu entxe, azkenengo disko honen prozesuen batu gare, eta disko hau kaleratu du, bueno, aurrera eruen du batera, lehengo taldekidiekin, eta oen gu bixo berrixekin. Oso sentimendu berezia da ere, ez? Egontaz hitz egin behar da, zuk ustut, Pablo, egontzaren proiektuetan beti egontzarela, hasieratik. Bai. Bueno, mugan ere, ez dakit beste proiektu ematen egontzaren. Nik sortutako beste batzuk. Hori da, hasieratik, dena zu, ez? Baina da, proiektu batera iristea, non dagoeneko ja zerbait grabatu den, kontzertu batzuk egon diren, eta ziurrenik zuk proiektu hori ezagutzen zenuen, eta bapatean zure egitea, ez? Hori ere bada oso prozesu polita. Bai, berezitxe da, baina egitxe da, nik oso gustura hartu dutela, egitxe da, ez tozula bizitzen beste gauza batzuk bori, talde bat hasieratik sortzia dukonak, eta prozesu hori eta evoluzio hori ez tozula bizitzen, baina aldi berien batzen zara ja, taldia estable dagoen momentu baten, taldiak ja soinu bat daukun momentuen, errekorrido baten dagoen momentuen, eta esperientzia bat daukun momentuen, eta horrek asko laguntzen dago bai, eta bai, ez tegit, bentaja batekin batzia moruen dela esango nahuke. Irailaren 9an argitaratu zenuten zuen azken lana, etxea izenekoa, eta irailaren 12an aurkeztu zenuten etxean. Bai.
Zer moduz, hor bai egon zinen, peio? Bai, oso kontzertu ona. Gustora eratu bitzen, bai, geuken urduritasunak, lehenengo aldixa diskoan aurkezpena zan, aparte hori bat taldeki berri xokin, eta denbora luzea baten kontzertu jo barrik taldiako haitxa. Bai. Eta, baina, nik gustora geratu gitzela, ez? Bai, horre betikua, ez? Urduritasuna batzutan esaten dozu, honek joko baginun kontzertu politxa, aurretik post-kontzertukin ja, esaten dozu, ja, perfecto, baina superpolitxa izen zan leku oso berezixe da, bereziki indarra jarri ditugu gainera estenatoki politx bat montetarako gara izen eta hori nik uste oso digarri izen zala. Nik uste bintzat nire gidoiak ala dio, unea dela entzuteko kontzertuan egin zenuten hori, gaur formatu txikiago batean, bi etorri zarete, baina zein izango da joko duzuen lehenengo kanta? Lehenengo joko dugu hemen berriz, eta gero desio bat. Oso, no? Hemen berrizen inguruan zerbait jakin behar du entzuleak, edo nahiago duzu entzutea soil-soian? Entzuteko eta listo. Oso ondo, guk hemen gure zuen biderako jingela jarriko dugu, eta zoazte gure set akustikora, eta entzungo dugu hemen berriro. Ados. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Nil gaur formatu berezian, hemen berriro eskaintzeko nahi duzuenean. Hemen berriz erdian hormatuta atarian sakonei dira eta iren stena tegi hartu du zon denbora
zatozte gure sete akustikora, Peio eta Sara. Entzun dugu dagoeneko, entrevista akustikonen lehen kantua. Eta tira uste dut ematen digula pixka bat entrevistan murgiltzeko, Pablo, eta nolabait, sakontasunean kokatzeko lehenengo kantunen ostean. Bai, hasiko naiz diskoaren inguruan hitz egiten. Esan dugu bezala, etxea lan orkestera zatozte. Nondik jaio da etxea? Jaik baditeke, zergatik izen hau? Barkatu, Sara? Bai, hemen txen hau. Nik uste gauza oso natural bat izen dela, orokorrien, ze... diskoa joangitzen sortzen horre iztar behiera, Elizondoko borda batera, mendipuntara, eta egon gitzen dano konbibiruten egun desente, eta gero, Kasamuradara joan ginenien ara Tarragonara estudio residentzia horretara, bai konbibiruten ibilegitzen, eta gizedan hil beti zendala leku bat, niretako behintzat oso rekonfortablia, ez? Eta badaro jegu gauza batzuk itzen, etxien moruen sentiarazten gaituztenak, eta nik uste, hainbeste konbibentzia, hainbeste gauza, diskonek etxi auki bizauela izena. Gero aparte bai, Lia eta Peio Lia eta Beñat joen die, ez? Peio eta Iren etorri die, transizioa oso politxe izen da, oso naturala, eta hori da, etxien moruen egun garelako. Gainera, bakizu saio honetan sorkuntzaren inguruan gustatzen jakiten zaigu, jakitea gustatzen zaiguela. Nik banekien estudioan, galdutunen izan estudioko prozesuaren inguruan, baina honekien hazen Elizondora joan zinetera sortzera. Zer izan dira egun horiek? Orduen txondikon Peio etzauen, eta hori zen, gingo zen rutinakin oso kantzaute, eta eltzen gitzen lanetik astelenetan ensaiora, eta pixka eta ataska huitxe jakun asuntua, sorkuntza aldetik eta ataska huitxe jakunta esan ginen, guazen, daukogun ideia guzti hauek, benetan jartzera komunien, intensiboki, eta esan ginen goiez, leku batera, nun ez dauko eskusarik joeteko ensaiotatik, ze dauko ez dakitze gauza itxeko, planak edo lo que sea. Orduen, energia guztia hemen lapikoan. Bai, eta literal, gaineran algitzen egun gaueko amarretan joten bai, orduen igual zutzen. Sorkuntza oso kolektiboa da, edo prozesuaren momentuaren araberakoa da kolektiboago, Sara? Nilen? Bai. Diskonetan inoiz baino kolektiboagoa izan dela, izango nauen. Bai, badauza besti batzuk, adibidez, hemen berriz eta igual oso eraikita eusen, eta maidier esan binauen, desio bat. Ez gu, ondikon batzutan gauz, guk taldien deitzen dutzegun izenekin. Eta batzutan astu itxen gara. Beraz, desio bat maidier zen. Bai, lehen zan olan, baina bai. Kantuen artean ere ikusten da, ez? Kantu batzuetan estilistikoki gorputzan mugitu arazten duten giroak sortzen dirala, badaude beste kolore batzuk, eta beste batzuk soilagoak. Eta horregatik galdetzen izun sorkuntza prozesuagatik, zestakit soiltasun eta intimidade, eta pixkat full band, brass, sonido, pixkat amerikanoago horiek eta sortzen diran hasiera-hasieratik sorkuntza hasiera-hasieran, edo talde kolektibo kompozizio giro hortan batean baztertzen den, hemen aizek arreglorik ez dago, hemen intimotasun hau egingo dugu. Beitu, hemen dago gauza bat, eta ipatu inbidana, aiziek daukien papela diskontan, nire ustez dala zoragarrisa, eta hemendik txalo bat, aitorrendako, berak, igual ensaio batzutan, zaukon paper bat geixau obserbetiana, ez? Eta kanpotik ikustiana, eta ikusi neik ikusi biot zerraldoten hemen zerra portau, eta igual joaten zan etxera, eta azte zan partiturak kitzen, ez? Lan baten gainean beria egiten, ez? Claro. Bai, aixien... Referentzia asko entzun, bai. Aixien movida, kompozizioana movida bada. Baina, esango nagoen base orokorra nahiko konjuntuen injoela. Aixien aizen da, gauza gehigarri bat, baina superpresente gondana denpora zuen, porque Aitor beti zauen hor ikusten, gu behi ideia guetatzen zauen, eta beti zaten gauen, hemen aldo zuen piribi. Hor, autuak ere, aizek badut ez, ni oso aize arreglon eta brase sonido hauen oso zalea naiz, baina aizeak eraman zaitzake beste toki batzuetara, eta uste lortu duzuela aizek nil lekura eramatea abestiak, ez? Hor, uste dut bazegoela, arriskutxo bat, eta asmatu duzuela, akaso Aitorrek, talde osoak, aizeak daudurako
oso estiloaren zerbitzura edo. Bai, aldatzen dugu guztiz, nik uste dut girua, beste kantu honeik aixi barik oso desberdinak izango ziren, eta bai emuten personaliade bat taldiai, eta bari, izaera hori, behi gartzen dara kantu askotan, hartzen die momentua, hemen berriz justu, diskoko lehengo kantuen, aixi hartzen die momentu hortan, barri gartzen duzulako, injar bat eta... Bai. Eta gero nik uste dut, guk beti euki duela, esaten gauen, aixe txarangero batzuk sartzen badugu, edo komposizio baldin badie oso ez dakitzelan esan, bai, txarangeruak esango dugu. Bai. Karo, galtzen dau, goxotasun dana galtzen dau movida guzti hori, orduen, bai, oso zaila izen da, gainera, sortzia atmosfera bat, askotan koltsoi bat, bebai, eta ez izetia gauza bat molesta bitzen dauena, edo egotia aderiduta, osea... Horren ninguren galtu nahi nizuen, ze irutzez gainera parteide asko dauden taldeetan, eta instrumentu mota oso ezberdina dauden taldeetan, oso zaila izaten dela ez lortzea exactamente hori, ez egotea gauzak egoteagatik, edo ez egotea melodia zerbait egoteagatik, edo gauzak zentzuz eta goxotasuna galdu gabe, eta askotan horrek koizleak egoten dira, eta ez dakit hori erresiten dezuen, nire bintzat gure proiektuetan eta kostizan zaigu hartzea trukoa, kontuz bile honekin, kontuz bile esteakin, ez da, rolak sortzen dira, ez dakit, oso interesgarri ez dago. Bai, nik bai izango nauen komposizio prozesuen, akortan, nik asko esaten dauen, goiz rebajetan gauzak, goiz kentzen gauzak, igual beinatek itxe zauen arreglo bat super rebiraua, baina gero ni pianoan gure nauen ez dakiz erbe bai, eta bai izen da gauza bat oso presente euki duena, dinamikak zaintziana, eta ikustiana bakoitzan zein da bere lekuan. Nik adibidez diskosuan zier pianoan, bere ziki ez dotitzen ezer extraordinarioa, baina autu bat izan da, hori. Autu bat izan da, bai zuzenekoetarako, bai bandaren soinurako, porque alnitzen hasi itzen, birgerixak eta alnitzen hasi itzen dibujo pilo bat, baina uste dut bai usela beste gauza batzuk. Bai, jakitxea bakoitzak bere lekua eukitzen, eta bakoitzak bere momentua errespetetan. Eta gogoak uzten ere, zentzurari. Askotan ez da dena eman behar... Pianoarekin zer egin eta zer ez egin hortan, Sara, epatzen zen honez, birgeriak edo bai, dibujo, motibo asko sartu edo ez sartzeko autu horretan, erreferentek ere pisua izan dute. Zein entzun eta nora begira bizigaren hortan minimalismorako joera hortan, edo izan da erabat autua eta izan ziteken erreferentziengatik askoz kargatuko pianistikoki. Eske autu bat izan da, superkonstientea, gainera gero konsideratzen dutelako direktotan gastatzen dutela energia asko, eta ez dutela nahi egon bi gauzetara oso tope. Nahiago dut egon pianoan zerbait simpleagoa egiten, eta botzan zentrau, edo zentrau pixkat nik transmititu nahi duten energia horretan. Orduan izan da autu bat guztiz, eta gero nik uste dut bai, sortu dugun movida guzti honi, ez dutela begetan gauza gehiagi egitea. Hori bera kaso, bigarren ahotsekin, ze horrein, galdera nuen gidoian eta nuen buruan, oso buruz ari naiz, diskoa entzun dut, ateratzen momentutik, gainera Bandcampen entzuteko behar horreki genuen, gero itziengo dugu, Spotifyen egon eta ez egote horren inguruan, orain entzuleok Kobuz bitartez entzun dute abesti bat, bestia Bandcamp bitartez, horrela ibili gara, orduan txe horrela entzuten, eta orduzik askotan entzun du, sentsazio duket, ikaragarrizko bigarren ahots kopurua ez dagoela. Nahiko ahots soiaren apostu egin duzuela horre, ez? Zitekeela, gainera. Eta egon zitekeela. Eta zer errez grabatuko lituzken Sarak iruzpala ahots bere ahotsaren gainetik, ez? Sara ez da bukatzen. Horregatik, eta aldortik ere, nahiko ahots principalaren protagonismo hori nolabait mantendu duzuela. Bai, de hecho, joan ginen estudiotik koruak grabau barik. Hori da, koruak ero atxabaltan kuartelien gradu dituen. Ostras! Bai. Nik guztot bai, beste erabaki konstiente baz, bai izaten zabien zuik asko, fanzan, bigarren disko hortan, bizi bagina bezalan, koruak asko eusela, koro mordo bat, exageraua, zen bat, koro denbora nien, eta oso kargante, esaten zabien zuik, gelditzen zala, eta diskontela begira bai, komento dugu hori baz, simplia ba, baldeotetik horregatik aurrekoen petzakulako larreko kargante duela, eta bestalde gube
gero zuzenera begira bai, karo, lehen behinate koro asko itxen zituen, nire asko kosta jakostak koruak itxea ikasten nabil. Eta, karo, diskuen grabetia ez da gizema koro, eta gero zuzenekuen koro barik ibiltzia besta, hortuen horren urtzia. Bai, nahi gauen ahalik eta errealena izetia, eta estudioan eta direktuan artean ez egotia realmente diferentzia haundirik, osea hori izan da apustua, eta gero bai esango nauen, abotza grabetarako orduen, ba izen dela oso impactantie, diskontako abotz principala grabetia, sentiruten hauelako literal oso biluzik abotza, baina aldi berien nebilela bokalki beste salto bat ematen, ez? Eta estudioa izaten da oso gogorra, pues, norberan ahotza transmitiruten dauenakin burrukan sartzeko, eta geratu nintzen nibe oso posik, anindakoakin, oso beste zara bat ikusi nauen, guztiz, eta, ez dakit oso zerra oso klarua esan duten, baina kontua da oso intenso izen zala abotzan grabaketia, eta ni oinarte indoten danetatik gustoren geratu nazena. Teklistikuki ere, aipatu duzu ez, pianoarekin zein autu eta zen minimalismorako edo joera, beste teklatu edo beste instrumentu tekladun batzuekin jolasteko eta asko jolasteko tentazioa egon ziteken, nik gogoan dut, ez dakit noiz egon zineten diskoa grabatzen, baina apirilan, story pare bat, eta sarari idaztea, zerria, osea, ze jostaiu festa daukazu nor, ez dakit antxe burli bat edo rodes batekin, eta, bueno, jostaiu asko zeuden estudio hartan. Bai, eta gainera, akortan az, estudioko tipoak esan zutela, ez dakit jakingo zuen honei soinua ataraten, eta nik esan nagoen zuela, ez. Da, jarri nintzen, eta, bueno, nik nordean banauken ja preset batzuk, jamon batzuk eginak, eta pentsetan nagoen hortik tiratzea, ja guzteta jaten bastante. Eta saiatu nintzen pixkan jamonian nauken horretatik hori kopiatzen, eta, ostras, kriston esperientzia izan zen jamona jotzia, ke lokura. Benetako jamon bat, benetako... Beiru bat zan? Jo, ez dakit esaten. Bai, ez dakit, nahiz gogoratzen, baina igual. Ez dakit esaten, baina ni akordatzen az, benetako rotatori bat ibili nintzen jotzen, osea, izen zen movida bat, ze diferentia, ni zeur ruti ninguen tekletatik. Claro. Bueno, bai. Bai, uzet hau entzulei ere kokatu hartzaiela, beste instrumentu bat da. Ez dakit, teklatua jotzen ditugu nontzako, batzutan badirudi denak balio duela, ez? Eta teklatu gorri horietan, entzuleo, orain oso modan dauden horietan, eta bar, sonido guztiak daude, eta emulazio oso onak daude, eta jamon oso onak izan ditzakezu, organoak, piano elektrikoak, 70ko hamarkadako Fender Rhodesak, eta guzti, eta gainera, ez dakit, gitarra amplifikatzailearen, sonido eta kolore horiek, eta dena egin daiteke. Egor instrumentu horiek, benetan, badira beste instrumentu bat, eta mundu bat da, eta jamona, azteko organo bada, ez da piano bat, ez? Eta hor, azten da, eta rotaria, eta tiradoreekin, garai batean, Elizako sonidoak ere lortzen ziren bezala, jamon organoetan ere, tiratzaile batzu daude, eta hor, aldatzen dira, zein odik sonatzen duten, eta beraz, bada mundu bat, eta egia esan, nik ere jamonen bat, inoiz kontzerturen batean, teknikari bezala, blues kontzerturen batean ikusi dut, saltxeatu dut, baina konturatu naiz, mundu bat dagoela, eta... Guztiz, kriston esperientzia izan da. Bai. Gero hortik beba izauen, diskoa grabon hauen osorik koladun piano batekin, hori zen marabila bat, marabila absoluta, osea, hor zauketzun sensibilidadia zen, lokura bat, eta gero Rhodes bat, bai. Bai, lanetik pixkat. Inkazuten nizuen, itzegin dugu abestien soiltasunaz, eta gauzak asko ezkargatzeaz. Irakurri izan dizuet, esango nuke aurreko entrevistan hemen egon zinaten ere titularra hori zela, zuzeneko talde bat bazaretela, esaten zuen buru horrela definitzen duzuela, eta esan ikusten dituztegunok bermea eman dezakegu, zuzenekoan grabatu dezue diska? Bai, berabak izan disko hau zuzenien grabatzia, justo horregatik, esaten duen horregatik, naturaltasun hori emuti harren, eta... Bai, eta porrobetiarren bai, fanzan aurreko diskuaz instrumentu bakotxa bere kabuz grabagoan. Eta gara aki bagoen lan grabetia, eta egisa bai izan dela, ziren izan kristone urduritxasunak, danok, batera goiez, bate faietan badoia berriro hasi bigare, eta oso urdurik ingo izan hasieran, baina gero ja, behin ja por kaiu harrapauta, oso fluido fanzala, eta gustora geratu bitzela. Nahiko askar bai, espero gauen oina askarrau urten ziren kantuak, eta hori, haue bai da asko guri
teknikariko gaben lagunagatik, Santi Kuizpe. Kasamuradan, ez? Bai, bera hasta bertako langilea, lehen aurreko diskuen be nasketia eta berakin zauen, eta ingurako beskatu gutzen berak jakarra betia eta nasketia itxia. Eta bera oso tipo jatorra, basegitzen zelan kudeatu momentuak, ikusi itzen zauen zelan ginguzenko emozionalki, basegitzen zelan inberbase esan, laguntzeko esan urdurik ginguzenien laseitzeko, kantzuta ginguzenien gelditzu eta deskantzo bat hartzeko. Garrantzitsua hori, Oso garrantzitsua, eta musikia ekixen beste, ekixen gero tratuaz, eta musikarixekin inbiarreko harremanaz. Akortan za, eske gertatu jakun gauza bat, ez dakitzea bestitan zan, baina guk erun ginun klaketaia markaute, eta besti bat tenko klaketia zan larriko motela. Eta guk joten gauenian ez gindo jesen tempora. Eta akortan ez esaten hola, eske vamos mal, porque tempua azelera hoen bida. Eta Santik esan zauen, inbeste bat, eta perak gure barik tempua aldatu zauen. Gu jueteko beto. Gularik ez gureta, baina guri esan barik. Abixatu barik. Hori, abixo barik, barkatu. Abixo barik aldatu zauen tempua, bukatu gauen, eta zangoen, ez guai joendan, ez? Eta esan Santi badakit zerrindosun tempua aldatu dozu guri ez ebe abixo barik. Eta truko horrek, empatizetan dago asko gurekin, eta hori la hostia da. Bai, oso tipo jatorra, asko lagundu duzko. Eizue, ez dakit bigarren kantua orain eskatu edo bukararako utzi, zeuzo ja kliman gaudela entrevistan, eta akaso bigarren kantuarekin bukatu ere gozo bukatuko dugula. Perfecto. Eta goiurik badula letren inguruan galdetzeko, eta, bueno, sarraski bat gainditu zuela, dauela bi urte, gaur beste sarraski bat egokituko zeizu. Bueno, ez dakit non oraino sartu neiken, Saraskia. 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 Pablo, mesedez. Ez asko gustatu zait. Saraskia baina ere bai. Dago pixka bat Olatz Salvadatorren mailan. Olatz Salvador. Baina Olatz Salvador berandu zetorren, eta goiuri karteltxo luminosoa genuen da Olatz Salvadator jarri zen. Oso arrona hau txiste hortaz. Eta Olatz ere baizutaz. Graciasko intzion. Sarraskia. Bueno, bale. Hasiko naiz. Ni eritu naiz diskoa entzuten, eta basi naiz eta lehenengo kantan, eta topatu dut, sukalde usaina arnasteak airea eman dizurpean. Jarraitu dut entzuten da, urrengo bestian, ito nahi nauen mundu honetan, zuentzat gordea dut arnasa txiki bat. Jarraitu dut, eta lehemak abizten zuten anitzela, arnasa txiki bat, bueltan ere jasotzen dudana. Ez dandan ito ezinean, hau azkena eta lehena, eta gero garan desio bat, itotako arnas bat, batetik klaustrofobia sortu dit, pixka bat kontonek, baino bestetik, hemen galdetu nahi nuke auto-erreferentzialtasun horrengatik, ez? Bereziki, zuentzat gordea dut arnasa txiki bat, baina gero beste batean arnasa txiki bat bueltan ere jasotzen duzuna, hemen, badirudi, abestiak elkarrekin hizketan ari direla, eta horrengatik galdetu nahi nuke, ea nahi gabe izan den, benetan ari bat sortu nahi izan duzuen, eta horregatik referentzia errepikako rauek, edo zergatia? Diri, itxi ustezu flipetan, ointxo bertan. Bai, nire egizazan da pigabaren ninguen hortan, Ez dakit... Einaute lorrieta bat gertatzen ari da. Einaute lorrietari hori gertatu zitzaion. Ez, harrituta itxi nauzun, guk kantak sortu ditugu individualki, eta inkluso hori letra batzuk enkarguak izan dian, ez bazuri eta Izaro Bilbauri, eta hori kasualidade dutxa da, Hori kasualidade dutxa da, eta holan ikusita emuten dau fatal gauzera. Pixo bat bai, itota zela harrituta. Ni ondo zaudete. Bai. Ondo zaudete, eta gainera ematen dio horrela diskoari. Bai, a ber, gauzak pasau bidie gauzak kontau alizeteko, baina bai, ondo baz. Eixo, holan ikusi txapur bat, keskatzeko da. Bale, urrengoa. Abesti batean diozue, neurtu alduzu bideo honetan zenbat lagun egin dituzun. Nik aletu nahi zuet zuei, ea zuek neurtu alduzuen, prozesu honetan, zenbat lagun egin dituzuen. Ni ez zalantza barik, taldera txortzeko prozesu honetan, lehen haue harremana banaukone taldekoekin, eta laguna gitzen, esuna gitzen, eta kalientabe batzuan batera biltzen gitzen, baina taldera sartzerak guenta ja beste... bostegun horri pasutakoen Katalina dena batera, eta horri ja beste harreman bat sortu zen danon artien, eta hor bai gerren hauen asko ja buelta huitzen nien bertatik, ja beste harreman bagoikela, nik entzuten dagoela eurekin taldekuekin. Claro. Nik esan biot letrau, zuazu eta bizion artean inginula, nik hor botanutzen ideia batzuk, eta horreitako batzan zuk esan dozuna, bidian zenbat lagun indituzun edo galdu dituzun.
Txeni bada gauza bat asko hausnartu dutena. Pues, pasetan duzun bizitzako epokak, esaten duzu jo, indala burte bete, nebien relazionetan ez dakitze pertsonakin, eta oin igual ja ez dut hitz egiten hainbeste, ez gauzelako zirkulo iguelien, eta pentseta jat movida bat, hori. Bueno, batzutan hori aldatzen doiezelako lagun zirkuluak, de repente hain laguna sana igual on ja ez da, eta bueno, pues bizitzia, ez? Eta horrekin oso lotutan ere 3. galdera beste batean aipatzen duzu ez, esaera zahar bat, eta ez dakigu zer dugun galtzen dugun arte. Bai. Abesti asko egin dira kontzeptu honen inguruan, olerki asko idatzi dira kontzeptu honen inguruan, pelikulak egin dira kontzeptu honen inguruan, ikasiko dugu noizbait sartuko zaigu ideia hau buruan, edo benetan jarraituko dugu kondenatuta gaude, beti jarraitzera horrela, ez dakigula zer daukagun galtzen dugun arte. Ezken ikuste dut bizitzian parte dala hori, ez? Jolastu inbiozu, arriesgau inbizara, eta batzutan, espadozu arriesketan, igual goguekin geratze zara, eta batzutan urtengo jatzu ondo, eta beste batzutan txarto. Eta damutuko zara, edo ez. Eta egize da besti honek bai itxen dagoela berba damuan inguruan, eta bueno, pues igual ez dutu dozu larrei, eta txartu urte jatzu, ez? Eta bueno, kriston arrepentimentua dauko abesti horrek, eta ez dakit nik beretan kariño berezisa dutzet. Osea, literal, abesti hori datzen hauen ordu erdixen. Bai. Bazoragarri, saraskia, behin ditu duzu. Mutu ez da bilurre bat beti, tren inguruan itxan dozuen galderak, boa. Aizue, laizzer azken kantu askatuko diegu, azken minututan gara, baina niri, kontatu dut, batagita baino, bueno, batagita ez dakidan, gu baino helduguadan jendeek, kontatzen du soldaduzka egin zuela norbaitekin, ez da, nik zure osabarekin soldaduzka, eta ze hori itzapen daukadan, ze, klar, hori bizizan genuen, eta ari zenen peio kontatzen ez, bost egun horietatik bueltan diskoa grabatzetik, eta uste dut, musikariontzako diskoak badirela gure soldaduzkak, ez edo musika proiektuak. Nik oraintxe norbaite ez dautzalde zuta, jo nuen berarekin lauroban, eta gira parate egin genitun, eta horrek batzen duena, bada pixkat soldaduzka style edo, ez dakit nola soldaduzka, baina bada zerbait bizitza guztirako pixka lotzen zaituena eta kontatuko duzuna. Bai, talde hura bukatu zen, edo ez, ojala ez den bukatzen, baina hori bizizan genuen. Eta zenbat batallita gainera beti, horren ondoren gertuaz historia. Bai, eta hau beti aserratzen ziren esaiotan, eta beste hau berandu iristen zan, eta honek ekartzen zuen patata tortilla, eta honek ez dakiz zer. Parranda bota genuen ezakin, non, historia asko. Bai, igual, etxeran egin aitxetxe esan mitzat, aitxetxe. Zumilixen egon ditzen egin dizko harraetan. Bai, pixkat, bueno, eskerrak, orain armak erabiltzen ikasi beharrean, kantuak erabiltzen ikasi dugula, eta, bueno, honek nahi gabe gogorara zit, konbertsaziotxo bat bagenula pendiente, eta da Spotify zuen diskoa ezin dela entzun. Bai, eta erabaki gauen kaleratu baina azte bete lehen hau. Bai, kaleratu horretik justo urten ziren honei kontuana, musikariak palestinariekin mugimendua eta dana, eta guk jarri ditzen berrotan, aberse inon inguruen, eta, bueno, erabaki gauen garbi ez gabela ego biharre disko hau Spotifyra, Spotify Israelekin degun harremanagatik, eta gero bai ekikitxuen beste zalantza asko, eta bai, eta YouTubera bai, eta Tidalera bai, eta bestitara, eta bar... Claro, eski astetik astera joan aldatzen, asko. Hori, eta igo gaben tesakoen, hori urten zan Tidale bai, eta, osea, igo gaben dizkoa, eta handik egun batzutera Tidale azkenien harremana daukola, eta meka, eta bildigitzen horre... Ongera apurate bai, besaten, eske, YouTubera igo dugu, eta bideoklipa daukut, ez da gize, eta Googleek berdina da azkenien... Eta da, sentsazio bat, osea, arroga sartutako erabakitxas Spotifyekin, baina da, hori zetozula, eske... Baina, bueno, konversazion daz itzein dugu azken egunotan, eta, bueno, nik baditut nire iritziak ere, uste dut Spotify bereziki eta zehazki dagoela lotuta Israelekin, egia da, loturak ezartzen hasita, ez dakit, gure bizileta elektrikoak kudeatzen dituzten aplikazioen geolokalizazioa ere Israel darra izan daitekela. Estatu batuek Israelekin duten parte hartzea agerikoa dela eta denak bukatzen duela estatu batutan, baina Spotifyen parte hartzea gatazka honetan ezer baino gehiago frogatu eta ezer baino gogorragoa izan dela, ez eta horrek akaso eragin digula, bueno, erabaki hau igual ezinbestekoa zela, naiz eta egiten hasita gauza asko egin litezkeen, ez, baina... Niri, holan, geixen, esango dugu, geixen jodidu duzten gauzetakoa da, bueno, igual erabaki hau hartu dugula, talde txikiagoek, ez? Talde,
Bai, talde txiki hauek, ez? Bai. Jarraitzale holan bereziki asko estaukien taldiek, eta hori da pena muten duztena. Realmente, azibiko salako hau, hundixenetatik, ez? Potoluenetatik esango dugu. Eta horbe, beste artista askokin hitz egin izan dugu, eta, hor badauz tartien kontratuak, baina gero badauz beste batzuk bai esaten dauenak, eski berriro joan bigaregu, eski guaren musikaiak beti kaltetua gauzena, eta lekuetatik joan bigarenak. Eta, bai ikusten dut ez dauela konsenso bat guztiz, artista eta talde guztixen artien, eta orduen nik uste borroka honek zentzu hortan pixkat injarra galdu dauela, eta pena muten duz torrek, hau izan biko zan zer askoz be... Baina, eguro, galtzia dialdixa, Karo. talde gixo batzia gona, eta entzunliak, entzunliak dira. Eske hori da mobidia. Eta pagetan da binak jero esteriz emate bero, eta papel oso aktiboa daukinak baitxa burruka hontan. Eta bai itxen du dialdixa, hori, batzera ontara. Bai. Komplikaua da kriston dilemia, eta igual gaur gabizau esaten, eta bixarri entreuko gare ez dakiz zerena, eta... Saiatuko gare gestionetan. Gure jausten gara kontra esan den denbora. Zalantzarik gabe zaila da, baina egia da hor, nik argudio batzuk entzun ditut, eta horiekin baien agaduz, eta eske mendik bizitzeko, musikatik bizitzeko borrokan egonda, auto hau egite oso zaila da, edo lortu dugun hau guztia eta gero, eta uste dut, 300 entzule edo 30.000 entzule edo 300.000 entzule dituen artista batek Spotify usterakoan galtzen duena berbera dela. Denok abiltzala egoera duinago batean, egoera ezain prekario batean musika egiteko borroka horretan, ez? Eta batzutan badirudi bai txikiok egin dugu lautu hori, guretzat erresagoa bailitzan. Eta uste dut behintzat transportan ezin dugula hori, ze uste dut hori ez dela horrela. Hortik aurrera norberak hartzen ditu erabakiak, eta egia da kontraesanak denok izan ditzakegula, baino ni ere ados pixkat txikion mugimendu bihurtze horrekin, nik behintzat min puntu bat sentitu dut, edo sentitzen dut, eta jarraitzen dut, peiok esan da bezala, deialdi hori luzatzen, ez? Bai. Gauza pilo bat, leku pilo bat musiki entzuteko, eta batez be, eta ez duguen aipatu, erosteko viniluak eta diskuak. Eta eski gu kontzertutan igarri du pilo bat. Jente pilo bat etorri jaku, erostera mertxanera. Eta hor da, behar duguna. Hori da behar. Spotify ez duzu paetan. Ze pago biguzku. Bikote, azken bigarren kantori eskatuko dizuegu, ze kantu joko duzuen, eta hemen ere zerbait jakin beharrote den kantuaren inguruan, edo horrela esantzen. Bai, azkenengo hau desio bat, izango da. Eta, komentetiarren Izaro Andresek izabela... Izaro Bilbao. Izaro Bilbao, berkatu. Imaginetan dozu. Izabela kantontareko letterria. Eta hori xe, espero guztetia. Bikote, segi gure set akustikora, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Nil eta desio bat, nahi duzuenean, Bikote. Eseidazu zer litzaken labana bat. Eseidazu nola moz lezeken gotoizko bat. Itotako arras bat beluza ibetzetan distantzia goa.
Sara Peio, mila esker, eta nahi duzuen arte, eskerrik asko. Agur. Entzuleok bagoaz bihar gehiago goizeko 10:05, hementxe naiz irratian, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea.